Ezen, behin baino gehiagotan entzungo zenuen, egungo zenbait egoera George Orwellek bere liburuan iragarri zituela. Telebistako iragarkietan liburuari zeharka erreferentzia egiten zaio. Kamisetetan titulua serigrafiatuta daraman jendea ikusi duzu. Edota kalean, gaur 1984 da, oharra espraiatuta irakurtzeak harritu. 1984 data bat baino askoz gehiago baita. Zenbaki bat baino ere gehiago. Nire ustez, liburua bea da zientzia fikzio generoaren gailurretako bat. Iruditzen zait, bereziki azpimarragarria dela daukan alde batetik sinpletasuna eta beste alde batetik ere sakontasuna. Nolabait ere sakona simple egiteko eta era berean elegante egiteko gaitasun hori. Zentzu hortan gailur bada, inspirazio iturri ere izan daiteke. Alegia susmopian jartzen ditu, gure gizartearen hainbat zutabe normalian zalantza edo susmo guztietik kanpo daudenak, ezta? Literatura unibertsalaren erreferentzietakoa denak horixe du bertute. Literaturak eta idazketaren ederrak eman ditzakeen arrazoiez gain, argumentuak aurkezten duen distopia horrek baliotzen du liburua. Mundu perfektu, aske eta idealetik urrun dago Orwellek erakusten diguna. Da totalitarismoaren aurkako alegato bat, eta kokatu egin behar da batez ere George Orwellen biografia horretan. Hala ere nik esango nuke totalitarismo klase baten edo totalitarismoaren karikatura baten kritika dela totalitarismo guztiena baino. Egiaren ministerioa harrigarriro ezberdina zen, ikusmenean zen beste edozein gauzaren aldean. Porlan zuri distiratsuzko egitura bat zen, piramide itekoa, terrazaz terraza 300 metro gora altxatzen zena. Winston zegoen lekutik, alderdiaren 3 esloganak irakur zitezkeen haren horma zurian, letra molde dotorez nabarmenduak. Gerra da bakea, askatasuna da esklabotza, ez jakintasuna da indarra. Zentzu hortan, adibidez, konspirazioaren teoriaren lagunak edo diana gusto irakurtze dute liburu hau, ezta? Ikusten dugun logika guzti honen atzian edo ikusten ditugun gertaera importanteenen atzian, ikuste estan eskutuko arrazoi edo indar batzuk dabiltza, ikusten dana azaltze dutenak, ezta? Orduan, botereak dana kontrolatzen du, beraz, dana dago boterearen kontrolpean, baina gero boterea ez du inork kontrolatzen. Egiten du hori botereak, guztia kontrolpean eukita. Egia, berak fabrikatzen du. Eta egiarekin batera berak fabrikatzen du iragana, eta berak fabrikatzen du iragana eta realitatea ere, ezta? Orduan, klaro, egia, iragana, realitatea guztia fabrikatzen baldin baditu, hori da boterea absoluto bat, ezta? Hori jende askori gustatzen zaio pentsatzea gure realitatea ere horrelako zerbait izan daitekeena. Irakurleak baina, arretaz irakurtzen du sistema totalitario horren deskribapena. Antzekotasunak ikus ditzake inguratzen duenarekin, edo ez. Baina novelan aurrera egin ahala, irtenbide bat nahi du. Winston Smith sentitzen da, aske izateko gogoz irristatzen ditu begiak paperetik. Gaur 1984 irakurtzen duenak, egungoarekin zerikusirik ez duten ezaugarriak ikusiko ditu, baina baita oso antzekoak ere.
Zenbaitek jendarte eredu Orwelldarrean bizi garela esaten du. Askatasun faltagatik eta garapen teknologikoak gizartea kontrolatzeko sortutako baliabideengatik. Baina guru horretan aipatzen den anai handiak edo daukan kontrol sistema oro bateko, ezta? Momentu guztietan hiritar guztiak kontrolpean edukitzea hori ezinezkoa da gaur egun. Datu batzuk emateatik gaur egun 1000 milioi internet erabiltzaile gaude. Hori kontrola ezina da. Gaur egun 2000 milioi mobil baino gehiago daude funtzionatzen. Minutuko densidadea, mobileko elkarrizketen minutuko densidadea, bilioiak eta bilioietakoa da. Hori kontrola ezina da. Orduan kontrola automatizatu egin behar da. Nere kezka beste bide batetik doa, eta hain zuzen ere noraino iritsi dan kontrolerako eta segurtasunerako kezka hori ez. Nere ustez, adibidez, badago programa politiko oso sakon, oso orokor bat ideologia bihurtu dena, eta da segurtasuna beste edozein balioren gainetik jartzeko programa politiko hori, ez? Kontrol soziala ez da egiten efektiboki, baizik eta potentzialki. Alegia, kontrolatu gaitzaketelako horrek gure buruan polizia barneratzera eramatea gaitu. Panoptikoaren Jeremias Benzamek egiten zuen gizarte espetxe eredu horri jarraituz sortu da gure gizartearen kontrol sozial sistema. Nire kezka da, 1984 urtetik asko gehiago ikasi egin dutela eskubitarrek ezkertiarrek baino. Eta zentzorretan iruditzen zait, fijatzen baldin bagara torturatik hasi, propagandaraino, historiaren berrirakurketa horren beharra, teknologiaren garapena, iruditzen zait daudela elementu asko gaur egun nolabait ere ortodoxia eskubitarraren parte direla. 1984 urtean kokatzen zuen George Orwellek bere distopia. Ordutik, mende laurden pasaden honetan, Orwellen profeziak huts egin duela esan behar da. Ez gara Orwellek irudikatutako distopia horretan bizi. Baina, berak irudikatutako sistema totalitario horretan bizi ez garen arren, esan ote dezakegu libre garela?